tayo sabat, korusean delarik erana da, idatzia da evangelioan, eta gaua erori zela, gaua izan zela, egurdetik eta hirunak arte. Hirunez gaua izan zela. Hara horretik gaua, hilargiarekin. Eta gaineateko duzia iduzkiarekin. Beraz, egun hortan, sekulako izan zen, simbolikoa da biztan dena hori, simbolikoa da. Simbolika hortan berean, beraz, gaua izan zen eta egurdetik hirunetara, eta gero izan ziren beste gauza harri-harri batzu ere, temploko jarraundi bat baitzen, hua, bi parte urratu zen, gio, ikusi ziren, eta Jerusalemeko karriketan hilak pizturik karriketan zoatzila, eta holako gauza bat zoatziren. Horrek gara nahi du bakarrik, sekulako eta joa eman ziola Jesusen hiltzeak, natura guziari. Ez du beste gara nahi. Denak desbideratok zirela, hilak pizten, egunaz gaua, eta hori guziak, temploko, eta zera urratzen, eta temploko, hori guziak, irudi batzu dira, irudi batzu, zei karagerrekeria gertatu zen, jainkoaren semea, hiltzea, kondenatzea eta hiltzea, ez dute beste gara nahi. Eta orduan, iuzkia eta ilargia, kasik beti ikusten dira, Jesusen kurutzearekin. Izan zirela, beraz, argitik nahi edo zupasazen da eta Jesusen herio zehaz ilunpera, edo adelantziz, jendea, gu, ilunpetik, bekaturin ilunpetik pasatu gira, argira, ilunpetik pasatu gira, argira, Jesusen herio zehari esker. Bi alderditat eta konfrontitzen alda gauza, zeren ezarria baita garbiki idatzia da, gaua izan zela, egurdetik irunak arte, baina beti beste gizabatetare konfrontitzen alda gauza hori. Eta, bueno, gero, Jesus eta zerarek eta kurutzen zerarek, errantzuen, egarri naiz. Eta soldatu batek, muztuka bat, heldu zion, ospinarekin, hortxe dugu, eta muztukaren bere, Hagaren puntan, eskaler edo zurubiak eta zeriteko, eta gero hortik eta jeusteko, eta ahantzi dut gauza bat erraiteko, eta Jesus hiltzutelarik, eta hori legea zen, usaia zen Erromako soldaduen artean, kondenatuen puskak, jantziak, soldaduen dako ziren, partekatzen zituzten. Eta Jesusek bazuen, jantzi bat, dena bat ehoa, ez zen josia, dena bat ehoa zen. Eta soldatu pentsatu zuten, zedomaia hori urratzea partekatzeko. Horretian, sorteak tiratuko dituko, norena izanen den. Hara Jesusen jantzia, zan du gortxe. Eta hara hemen txe, xotxak. Xotxak hortxe dira. Eta besterik ze. Soldatuak eta soldaduak... Soldaduak eta tiratu zituztenak. Ez da xotxak nahi bauzu, pentsatzen duen bezala xiriak ziren, kubo txipi batzu ziren, eta beren puntxekin ageri dira horre. Eta besterik zerran daiteke. Beste gauza bat aski harri gerria irudiuntan. Jesuse begiak zabal-zabala ditu. Aurpegia goxoan du. Piztua baliz bezala. Horrek ebe bere erran nahi ebadu. Jesus, bon, hila da, baina piztua bezala da. Bizia da, bizia maiten du. Eta biziaren aurpegia du. Beraz, alegrantzia hundiaren aurpegia du horren buru. Salbotu guziak alegrantzia maitira. Eta bai pozik eta bozkarioa maitira. Jadanik Jesusek bere aurpegian hori erakusten du. Nahizta bat dituen, kurutzean den, nahizta bat duen, korona eta erorrizko korona bat duen, baina, korputza edo aurpegia goxon du. Eta behika zaharik. Eta hori egiten zen behika zaharik, dira mila urte bezala. Eta nagiroztik, orduan Jesus eta erakusten zen, kurutzean bizirik. Eta gero hori
mendeak joan, mendeak din, mendeak joan, eta emeki, emeki, dramatizatu da. Eta Jesus sekulako sufrikariotan eta erakusten zen. Kongazioen Espainian ikusten da, ikararriko itxusia ikusten da. Hemen aldiz, bere goxo hartan bezala da Jesus. Erren ebitat jadanik piztua baliz bezala. Ara, eta buruaren inguruan bada eta... Ba, aba, eta ba, hori bada. Beraz, aureola bada, argia badu. Eta hori, hori ere, gauza, Jesus piztuaren da. Beraz, biziki untsa pentsatua da nahi, oso irudi hau, teologia aldetik biziki untsa pentsatua da. Heriotzea da, baina argia ere bai, bizia ere bai, eta bie batean, biek zarriko ditugu. Bon. Heriotzerako tresna eria guztia hor dago, baina hangainean, Jesusen aurpegia jadanik piztua da. Jadanik eta hira da, ona piztua. Hir bezain segur piztema gira. Ez da artekarik nahi bat duzu bien artean, eta horre ikusten da. Gero hor bat zen, eta bon, ez da giri, baina Jesus Nazarenus, Rex Judeorum, eta kondenamenduaren, zendako kondenatu izan zen Jesus, Jesus, juduen erregea. Erregea, hori zen, Pilato zendako, eta kondenamenduaren arrazoina. Jesusek, baizik eta Jesusek errantzuela, errege naiz. Eta errege bakarri zen, erromakoa, imperadorea. Ez zuen zeren beste nolaitik erran, errege zela. Eta jutuek hori zuzen nahi, konenak bizan zadin, gizagote dut beste.